Familia bat, herri bat, lagunak, malkoak, samina, gorrotoa, bihotz bat, norbaiten falta duen bihotza. Noiz, nola, non, zeinekin, zer pentsatuko dute, ez zion inork lagundu, errua, norena, hain bakarrik altzegoen, eta familia, lagunak, non zeuden gehien behar zituen momentuan. Ez dio inork dena ondo aterako zela esan, inork ez alzuen babestu, benetan, berean amaitea, zergatik? Galderak eta erantzunak, xurrumurruak, begiradak, jakin naia, borrokak, askatasuna, gezurrak eta oraindik okerragoak diren egiak. Aurdunaldi bat, haserrea, bakardadea, bidai bat, amets bat, maitasuna, iragana, eta etorkizuna, bere mundura alaitasuna ekartzen eta oraindik mila esperientzia bizitzeko falta zitzaizkion pertsona gabeko etorkizun bat. Bere aizpagabeko etorkizuna. Baina, gauza horiek gertatu egiten dira. Ez da ala,